Bueno, hementxe da gauekin, Aritz Landari bar, aurrerako jugadori gaur, aurrerak utzete bat galdura Aurralion ben kontra. Da gorku izan da partidu bat izan dena joko bitxiku, aproximazio gitxi joan desena, da, bueno, hementxerak hau, aurrerako jugadori, adierazpen batzuk etxeko. Bueno, Aritz, gaurku izan da, atzanengo partidu hemen, Zaldupen, ongo ze urtein daukizonez, da bueno, gaurku izan da una cruz total, kontu neukitxe, filial fuerte baten kontra jokatzen zegoezenela, da por la mínima galdezue. Bai, bueno, gogan dixe gukamen gaurko partidurako, Real Unionen kontra, irabazten magan nortxe aurren sartze ginen, eta bai, palberun dugu, galduen jau, eta bueno, ez da ez egizateko ekipuk dana mondau, igual joko aldetik eta ez da ondo ebili, baina, bueno, kanpo fola bizkat ez da bez ondo, eta, bueno, joko bison alderditxik ez duzten izan da nik partido politxe ikusteko. Eurak gol bat sartu nahiko harin, suerte txarreko jugada baten, eta gero nahi izan du, baina ezin izan du bain. Da bise, tristet, da bai, datorren azten ondarra bisan lortzen duen gaur galduta 3 puntuk. Bueno, partida zire zegoen rebez bateaz, Real Unionek lehenengoko aproximazioen, jau beran lehenengoko gola, kontragolpe baten gero zeuk eukizu suerte txarra sartu zule baloi porte izan, gero intentazue euren joku zeiti, eurek erreplegaten egoazen ala defensiba, baina gero atzanengo 10 minututan, hori intentazue sin éxito eukizu zeuen okazioik. Bai, bueno, ni bentzan dut, lehenko zatixe gure alderritxik ez dela izan guztizuna, alegin juga, baina, bueno, eurak peligro gezetxe kontran, eta, bueno, esan duen morun, jugada suerte txarreko baten, eurak sartu esku lehenko gola. Gero biharren zatixin, igual bisotzaz buruaz, baina goxe aurrea jut intentarau, eta, de hecho, bueno, eukirau, largero bi eukirau, bate pistolin remate baten da ez dineakan remate baten, eta ni pentsan dut oixe suerte puntu falta izan askule. Arek ni pentsan dut golbak itxenez mehezi gendunela, baina bueno, intentaro eta ezin izan dut. Zara biharren zatiz eukizue, izazue, intentazue karburatik, gero Real Union ibilire, eukirauz behai, aunque timiduk izan da pulso bat, ion da, bai, atzanen kontramutan, eukizu ez zeuen oportunidadik, bai, arraitu eta Mikel Badiolan remate batzuk, kontinuuk ibirde, ostabe jokatzen zirizela, ongo lesinio bat pasata ero, gero bai, inketaten diosa ze Janiken porteixe, da, bueno, ez dozu ezitoik, eta gazigo zuaz, 2008ko atzanengo partidu, porrotaz. Bai, lehen esan da morun, guk ilusinio handi zen gabenaren partidun jarritxe, geure afizinio hor nazkanao partidu, rival diretu baten kontra, eta, bueno, ezin izan dugu irabazi. Da, bueno, zoko ezazu morure, aldeak positibu, arraitute pistoli gaurre jokatura, denpora eskune lesionata onda, eta ondiokan beste jente bat lesionatara, eta, bueno, ekipuntzako harin rekuperaten dizen, eta zema eta jente gexegon, argira ekipuntzako onarala. Eta, bueno, ezazu morun, arraitute pistoli pixka sartu dizein aurrin, eukiro bi hiru aukera, bi garbisak izan di, largeru joro, beste pare bat bidarra arrimaga porteire, euragia kontra negoazen, guala desesperada aurrea, eta, bueno, peniaz amatxureuz, gitxenez, empate batera eta gendun, salbako gendun 3 puntu, baina, bueno, ezin izan da tornazten buru kaltza, eta amuertu ondarra bisa 3 puntun bila. Datorren azteko partiduaz junde, ondarri bizan kontra bertan, ondartzan, ondo dabien ekipo baten kontra, ja hori dakazue atzanengo partidu ja 2008ko, bertan ondartzan, da bueno, da gero dakazue azte euro bat deskantzoku, da urte barrixa idago gizonez, injarrazkoaz bueltan bikora, se esperora biharren buelti emozionanti izati. Bai, argi da, partidu falta eskule lehenko buelti maitzeko, ondarra bisa, lehen partidu junbia, eta ongo azten ondarra bisan partidun zentrata junbia, eta 3 puntun bile. De hecho, bueno, ez da kanpo bat txartu juten askune, eta ni pentsan bat ekipun doarean zeu satalaik lan, natxe urak urte hona botaten egon. Da gero izazun bolde morure, azte batak hau jai,
eta gero naitasunan kontrolatxin hartzen dugu, eta bueno, horre paroi bepentzan dut ezazkule txartu etorreko, jende recuperateko, ze bastante jente gau lesunatea bai, eta bueno, onjoan liga asko datzen dela, eta ni bentzan dut honek ekipuk, onjoan zer esateko asko aukela, eta bazaldupego jentik onjoan bentzan dut, honeaz ekipuaz, disfrutako gara. Bueno, Arizlandari eskerrik asko, sorteon, zoizonak eta urte barri hon. Ez bierik.